jardunaldiak alde batetik ditu hitzaldiak eta beste alde batetik daude esperientziak edo saiatu gera hartzen esperientzia konkretura jeisteko aukera. Hizlariak bai hori da dira, batez ere bi profil euskal komunitatean nik uste komunikazio munduan nahiko ezagunak direnak, alde batetik Xabier Landabide Aurresti dago, bera Deustoko irakaslea eta ikerlaria da, eta bai, berak pixka bat eraldaketa teknologikoa hitz egingo dugu, pixka bat ibilbidea, ez? Osea, nondik gatoz eta ze ibilbide eduki du komunikazioak, ze eraldaketa egonda eta nola iritsi gera honeaino nolabait, ez? Momentu ezberdinak aipatuz, horren inguruko hitzaldia egingo du, eta bigarrenik Estitxu Garai Artetxe eukiko dugu, bera EH1 lan egiten du eta bera ere komunikazioan aditua da, eta berak agian gehiago komunikazioaren ardura edo komunikazioa aholkularitzatik nolabait, ez? Askotan tokatzen zaigula denoi komunikatzea noiz, bai, ardura horretatik zeintzuk izan daitezken gure konpromisoak eta gure ardurak, ez? Azken finean zer eduki behar dugun kontutan, eta zertan eragin dezakegun aldaketa honetan, aldaketa osasuntsuago batetara bidean, ez? Hori da bide gurutzea nolabait.